Bueno, seguru bidean momentu askotan topo egingo dugula gauza berdina pentsatzen. Ni musikari bezala, entzuten nun, da esaten nun, eske noski behar dugula guztioi. Behar dugu guztioi, baina askotan musikariok, gaude gure bidean, bueno, ez dugu igual, ez diogu momentuan garrantzia ematen guzti horri, baina bera bezalako jende bali madako gonduan, eta bidea esaten bali madu hau egin daiteke eta interesgarria hau egiteko, bueno, esan duen guztiarekin, erabat ados. Egia da. Antolatzailearen ikuspuntutik guk antolatzen duzunean horrelako gauza bat ez duzu antolatzen zuk entzun nahi duzuna entzuteko, baizik eta zu pentsatzen duzuna zalantzan jarriko dizun norbait entzuteko eta ikasteko, ez? Deseraikitzeko ordurarteko zutabe zurrun batzuk. Guk behintzat horregatik antolatzen dugu, ez gure pentsamentua, gure ikuspuntua berretxiko duen norbait entzun nahi dugulako, ez? Eta guk ikasi nahi dugu, nik adibidez gogoratzen dut sormene antolatu genuelarik eta Romualda Zuloagari buruz hitz egiten ari ginelarik, ez? Nik adibidez orduan ere ikasi nion Maixari, eta Maixak esan zen bai, Maurizia goratzen ari gara etengabe, baina Maurizia egin zen ezagun plazetan eukizuelako aldamenean gizona eta harek bideratu zion plazan egon alizatea, ze horrelako aitza pontekorik ez zuten, beste askok ezin izan zuten. Pila batek ezin izan zuen.